Euskararik gabe ez dago giza eskubideen bermerik. Izan ere, hizkuntza eskubideena oinarrizko giza eskubideen bermea da. Iaz, ozen aldarrikatu genuen, euskaraz, feminismotik, LGTBI-fobia gabe eta arrasakeria gabe bizi nahi genuela. Nahi dugun gizarte hori lortzeko beharrezko neurriak ere aldarrikatu genuen. Baina Euskal Herrian tamalez, oraingoz, errealitatea oso bestelakoa da. Pandemiak gogor jo gaitu hizkuntza eskubideenkiko ere, eta bigarren olatuan ere, ez dira inongo neurriak hartu. Horregatik, neurri bereziak eskatzen ditugu hainbat alorretan. Batetik, zaintzaren alorrean, zaurgarrienak, adinekoak, pertsona migratuak, euskaraz bizitzeko baliabideak eta eskubidea eskaini behar zaizkie. Bestetik, osasungintzan. Euskaraz artatuko duten profesionalen falta nabaria dugu, baina heriotza, erditzea, arreta berezia eskatzen duten zerbitzuetan ere euskara kontuan hartu behar da. Eta pandemia honetan egin diren aldaketa guztia hauetan ez da kontuan hartu. Bestetik, lan esparruan. Euskaraz lan egiteko baliabideak eta formakuntza falta zaizkigu. Oinarrizko beste hainbat zerbitzutan ere, adibidez notaritza edo justiziaren esparruan. Eta nola ez hezkuntzan. Hezkuntzan, hizkuntza berdintasunean ikasi ahal izateko berebizikoa dugu doakotasuna eta euskara behar den moduan txertatzea hezkuntzaren alorrean. Azkenik, aizia eta bizitza sozialean ere baliabideak falta zaizkigu. Aplikazioak, interneten ematen den eskaintza eta nola ez euskarazko komunikabideak indartu behar ditugu. Honen adibide argia dugu, adibidez, ETB3 ezin dela euskararen lurralde osoan ikusi.